Hemen gaudenok ieslari ohiak gara, gaur etorri gara gure 2013an miarritzen aurkeztu genuen bide horriaz hitz egiteko eta iesa eta deportazioen larritasunaz mintzatzeko. Ni neuk Arturo Biano Arteaga 14 urte eman ditut erbestean. Ni Jon Irazola eta 32 urte. Jokin Jaran Alde, 12 urte. Juanra Ruiz de Gauna, 5 urte. Juancho Nafarrate, 10 urte. Tito Martínez de Bestegi, 9 urte. Beraz, hemen gaudenok ieslari eta deportatuak izan gara. 2013an Euskal Ieslari Politikoen kolektiboak aurkeztu zuen bide horriaren bidetik itzuli ginen gure sorterrietara. Gatazka konpontzeko garaia zela erran genuen orduan, 2013an miarritzen, eta gatazka eragindako preso, ieslari eta deportatu guztiak Euskal Herrira bueltatzeko garaia zela. Bide horria aurkeztu genuelarik, argi erran genuen, ez ginela geratuko estatuen borondate politikoaren zai. Eta horregatik hartu genuen erabakia gure herritara, gure sorterrietara itzultzeko eta ieslari edo deportatu izaera uzteko. Orduan ere hartu genuen konpromisoa ieslari eta deportatu guztiak etxera ekartzeko. Eta izaera eta konpromiso horrekin ere gaude gaur hemen. Bide horria aurkeztu genuenetik, 125 ieslari inguru bueltatu itzuli gara gure sorterrietara. Azkenak orain dela 10 urte besterik ez, 10 egun besterik ez. Beraz, azkenak duela 10 egun itzuli dira, baina gelditzen dira oraindik hainbat eta hainbat ieslari eta asko oso egoera larrietan. Orduan guk horiek dituzten zaitasunak herriratzeko hemen aipatu nahi genituzke. Besteak beste, adibidez, preskripzioaren arazoa. Preskripzioa arazoa bilakatu da, izan ere, zenbait ieslarik Euskal Herrian egon behar luketenean, oraindik ere, zenbait erakunde paragubernamental esango genuke, aritzen derelako, behin eta berriz dosierrak aztertu eta preskripzio hori luzatzen, eta funtsean kondenatzen ditu jendeak bizitza osorako esilioan. Orduan hori modu maltzurrean egiten da eta guk salatu nahi dugu. Bestalde badago ere salatu nahi genuke azken aldian Alemanian egon diren atxiloketak. Horrek erakusten baitu behin ies egin eta ere beti iesian gaudela. Gu ez garela inoiz bakean bizi, oso egoera zailetan, eta erraten delarik ies egin du, horrekin ez da ezer bukatzen. Azten da, beste kondena bat azten da, iesaren kondena, eta hori azpimarratu nahi dugu. Badugu ere deportazioen arazoa. Izan ere, Frantzian estatuan, 80. hamarkadan, 20 izan ziren deportatuak, eta horietarik oraindik 15 deportazioan bizi dira. 15 horiek bizi dira limbo juridiko, administratibo, politiko batean. Inork ez daki nork, badakigu nork eraman zituzten abioi militar frantsesetan. Baina, orain ez dakigu, zergatik daudenan, zeren akordioen menpe, eta ez dakigu noiz itzultzen ahalko diren, eta noren bidez itzultzeko gestioak egin behar ditugun. Orduan, hori ere deportazioa salatu nahi dugu, eta salatu nahi dugu ere, azken batean, baldintza txarrak. Orduan, horien artean, adibidez, Telleria izan zen preso bat, ieslari bat, egon zena 34 urtez iesean, eta preskripzioa erori behar zelarik, egun batzuk lehenago atxilotua izan zen Mexikon eta estraditatua. Guk atxematen dugu hori biziki larria dela, eta hori izan da lehen aipatu dugun preskripzioaren metodologia maltzura hori erabiltzagatik. Gaur egun arriskatzen ditu
30 urte gehiago gartzela, eta beraz, horrek esan nahi du, bizitza osorako gartzelan egoteko arriskua duela. Lehen aipatu ditugu beraz, Iesean beti ibili behar direnak eta Alemanian beraz atxilotu dituztenak. Deportazioen inguruan badugu esenplu argi bat, eta da Belen Gonzálezena. Belen González deportatu izan zen, han obligatu izan zuten zenbait urtez toki batean eta zaintzapean bizitzera. Oroitarazi ere, bide batez, adibidez, deportatuak, torturatuak izan direla, garai batean, oroitu Ekuadorren eta beste, eta hango polizia eta polizia espainolaren eraginez. Orduan, Belen Gonzálezena ere oso adierazgarria da, eta bukatzeko egoeraren larritasunaz aipatu nahi genuke. Eta horren lekuko dugu justuki Javi Nanclares de la Ocaren, Pérez de Nanclaresen egoera. Dakigunez, 1978an ihes egin zuen, geroztik oso egoera zailean bizi zen, paperekin eta arazoekin, eta justuki guk uste dugu hori izan dela bere heriotzaren eragile bat. Javi gaixo zegoen, lau edo 5 egunez egon da 39-40 graduko sukarrarekin, eta bere egoera administratiboa ez zalatzeagatik ezen ospitalera joan. Eta horrek eragin zion bere egoera okertzea. Eta orduan sartu zelarik egin zioten IRM bat egiten ari zirelarik bihotzekoak eman zion, gauzak okertu zituen. Gero, hala ere medikuak uste zuten aterako zela, zen hain zaharra ez da ere, eta osasunez ongi zen, normalean. Eta gero ondotik izan zuen kolapso bat, eta ondotik hil zaigu. Ara, orduan ikusteko egoera prekarioan eta paperik gabe, lanik gabe, edo eta beltzean, edo halakoetan bizitzera behartua diren guzti horiek, arriskatzen dutela, halako bukaerak, eta guk erraten duguna da, aski dela. Ara, orduan, hauek dira, lau eredu, edo lau ariketa, ulertzeko zertan gauden, baina errealitatean zertan gaude, zer da kolektibo hau? Kolektibo honek baditu 95 eta 100 kide artean. Zergatik erraten dugu 95 eta 100 artean, guk ere ez baitakigu egoeraren zailtasunaren gatik, guk ere ez dakigu zuzen nor diren eta nun diren. Guk ere ez dakigu hori. Orduan, horietarik 15 gaur egun ere deportatuak dira. Batzuk gaixotasun larriekin. Askok eta askok 60 urte baino gehiagorekin. Hau da, suposatzen dezak zuen ez bezala, lanaren inguruan, erretiroan inguruan, seguridade sozialen inguruan, edo eta etorkizunari begira oso egoera zailean daudenak. 40 baino gehiago dira, gerra zikinen ondorioz, erailak izan direnak. Gutxienez, 9 hil egin dira deportazioan. Eta 25 baino gehiago dira, iesaldian, eta 382 poliziatik poliziara, mugan ezarri, eta entregatuak edo kapuratuak izan direnak, eta horietarik asko eta asko torturatuak izan direnak. Ara, pixkat gure kolektiboaren argazki, oso somario edo baina halakoa. Orduan, pentsatzen dugu, gauzak horrela begiratuta, argi dela, berez, exilioa bera, kondena latza bat dela. Eta 2013an Miarritzen aurkeztu denuen bide horriaren bidetik, erraten aldugu argiki, inongo negoziazio eta akordio politikorik gabe, legislazio arruntatik ere, posible dela egoera larri guzti hauei irtera ematea. Horretarako daukagu nazioarteko legislazioaren aplikazioa eta baita ere Espainiako legislazioa bera. Mendeku gozea alde batera uzten baldin bada. Konkretuki bi adibide emanen ditugu gure bide horrian agertzen direnak. Alde batetik torturaren pean irekiak izan diren
kasuak, sumarioak, bertan bera uztea exigitzen dugu. Eta bestaldetik, badago ere, preskripzioa era naturalean aplikatuz gero, hor ere, bide hortatik, hamarnaka ieslarien egoera konponduko litzateke. Gauza bat argi dago, ez da inoiz Euskal Herri normalizatu bat, ez da inoiz Euskal Herri bat benetan bakean, preso, ieslari eta deportatuak dauden bitartean. Ez da gatazka gainditua izanen denak sorterrira itzuli arte. Zentzu horretan, eskertu nahi dugu, azpimarratu nahi dugu, foro sozialak, gizarte foro sozialak erakutsi duen interesa eta egin digun gonbiapena laster antolatuko duten foro sozialera nun konponbideak bilatzeko indarrak batuko ditugun. Asteburuan bertan, bakearen artisauek erakutsi duten bezala eta herriak erakutsi duen bezala, ez da deus ezinezkoa eta posible da estatuak mugia araztea. Horretan gaude. Hildo horretan, dei bat egiten dugu, ere asteburu hontan, Gasteizen bertan, larunbatean, atxaldeko 7:00, Javi Pérez de Nanclares, orain dela gutxi hil zaigun ieslariari egin zaion agurrera joateko deia egiten dugu.